planet blah. Blah, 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 blah. Kinka, klima eta natura krisia. Albisteak. Kaixo entzule, zer moduz? Amaitzear da apirila, baina guztiz amaitzerako kinkaren aleberri bat. Lehenik, ohi bezala albisteak. Aire kalitatearen muga berriak zehaztu ditu Europako Parlamentuak. Zorroztu egin ditu aurretik zehaztutakoak, baina hala ere ez da osasunaren mundu erakundeak aholkatutako mugetara iritsiko. Herrialdeek 2030erako bete beharko dituzte kutsadura maila berriak. Horrekin lotuta, Bilboko udalari galdegin diote kutsadura neurtzen duten sentsoreen datuak emateko. Bizilagun bat erreklamazioa jartzera joan zen, eta informazio publikoaren sarbiderako Euskal Batzordeak arrazoia eman dio. Enobis enpresa ez da mugerreko ezegunetan jarriko. Euskal Elkargoak esan du beste eremu baten bila ari dela enpresa ezartzeko. Elkarte ekologisten lehen garaipena izan da. Bero boladekin lotutako heriotzen kasuak 94 ugaritu dira Europan azken 20 urteetan, osasunaren mundu erakundearen eta Kopernikusen txosten baten arabera. Erregai fosiletako azpiegituretan inbertsioak murrizten hasi da Eusko Jaurlaritza. Saltzear da Errioxako biura gasobian dituen partizipazioak. Bestalde, Iberdrolarekin batera 60 milioi euro inbertituko ditu parke berriztegarri misto batean, Araban. Energiarekin jarraituz, energia biltegiratzeko ahalmena 6 halakotzera deitu du Energiaren Nazioarteko Agentziak, 2030erako helburu klimatikoak betetzeko. Esan du halaber, baterien ekarpena erabakigarria izango dela berriztagarrien edapenerako. Mobilizazioak ere ugari azken egunotan. 100 herritar HTaren aurka bildu ziren hilaren 20an Altsasun. Larun batean autopista elektrikorik ez plataformako kideak bildu ziren Iruñean. Eta egun eta toki berean elikadura burujabetzaren eta nekazaritza eredu agroekologiko baten alde bildu ziren dozenaka elkarte, sindikatu eta norbanako. Horixe laburpena eta jarraian eduki gehiago. Gaurkoan urra handitan, literalki. Gaur Kinka podcastean, ozeanoak bero eta itsas espezieak habitat berrien bila. Kaixo, Li, zer moduz? Kaixo, Nagore, ondo eta zu? Baita ere? Ea, Nagore, zer termino ekarri duzu gaurkoan? Gaurkoan, ezaguna egingo zaizun edo bestera batera esan da Euskal Herriko hiriburu batekin lotuko duzun termino bat ekarri dut. Ai, ea zer hiriburu, ze misteriotsu etorri zaren. Zein daba, termino hori, jakin mina dut? Hiriburu berde. Orain ulertzen dut, Gasteiz etorri zait burura. Esan dizut? Bai, lehenengo lotura eginda, baina zer da hiriburu berde edo nola definituko zenuke? Hala jasota du adibidez Euskarazko Wikipediak. Europako hiriburu berde saria, Europako batzordeak ingurumenaren eta bizi kalitatearen alorrean estandar altuak betetzen dituzten hirien lanaren errekonozimendu egiteko urtero esleitzen duen saria da. Sari bada orduan, Europako batzordeak urtero esleitzen duena? Hori da, hiriburu europar bati eskaintzen zaio urtero, eta ingurumena izpide duten praktika honen sustapena da sariaren helburu nagusia. Eta gurean Gasteizi eman zioten sari hori, noiz eman zioten?
2012an eman zioten, duela 12 urte, aurten aldiz Valentziari eman diote eta iaz Tallini. Rekonozimendu bat izatea zarago, bide hori jorratzen jarraitzeko pizgarri bat ere izan daiteke, ezta, edo horrela ulertzen dut nik behintzat? Horrela da bai, eta bada, halaber beste sari bat ere, Europako Hosto Berdea. Europako Hosto Berdea? Bai, 2015an sortu zuten, 20.000 eta 1.000 biztanle arteko hiri txikiagoei ere errekonozimendu bat egiteko. Ara, hori ez nuen ezagutzen, ez nuen entzun da. Hurrengoan ja entzun egingo zaizu. Bai. Ikerketa askotarikoak egin dira klima larrialdiari eta haren ondorioei buruz. Ez hainbeste baina, klima larrialdiak ozeanoetan eta itsas ekosistemetan dituen eraginei buruz. Hori izan du aztergai aztik Nature Communication aldizkarian argitaratu duen ikerketa batean. Behatu du ze harreman duten Europako itsas komunitateetan ematen ari diren joera eta aldaketa batzuek ozeanoen berotzearekin. Eta honela jaso du, itsasoak tropikalizatzen ari dira, ur beroetako espezieak ugaritzen, eta ur hotzetakoak aldiz murrizten. Gurean ere antzematen hasiak dira eragin horiek. Maite Erauskin Aztiko ikerlariak arrantzaren kudeak eta jasangarrian arretaz ikertzen ditu. Klima larrialdiak eta ozeanoen berotzeak atunengan dituen ondorioak aztertzen aritu da azken urteotan. Hainbat joera ikusi ditu, baina ikerketaren mamian sartu aurretik argazki orokorra zein den xehatzen lagundu digu. Temperatura ia gradu bat igo da azken hamarkadan, baina ez da homogeneoki igo toki guztietan. Ia gradu bat igo da ozeanoren gainazaleko temperatura azken hamarkadan, konparatuta 1850 eta 1900 urteen arteko bataz bestekoarekiko. Hala ere, temperatura igotze hori ez da homogenoa, ez toki batzuetan gehiago igotzen da beste batzuetan baino, eta esate baterako Bizkaiko golkoan, 80ko hamarkadaz geroztik, 0,19-0,26 gradu ari da igotzen hamarkadako, 10 urteko ari da 0,26 gradu igotzen. Eta igoera hau gehien bat ari da ikusten hego-ekialdeko eta kostaldeetako zonaldetan. Badirudi gutxi izan daitekela, baina mende amaierarako 3,5 gradu igotzera iritsi daitekela aurre ikusten da goazen martxan. Arrazoi asko daude horren atzean. Nagusia, hauxe, atmosferara isuritako gas emisioen kutsadura. Ozeanoaren berotzearen arrazoi nagusia, azken urteotan atmosferara etengabe isuri ditugun berotegi efektuko gazen pilaketa da. Gas hauek eguzkitik datozen argazkiak islatzen dituzte, orduan atmosferatik irten beharrean berriro lurrera bueltatzen dira, eta horrela atmosferako temperatura igoarazi egiten da. Azkenean itsasoa edo ozeanoak eta atmosfera ikutzen ari dira, eta egoera horrek ozeanoten eragina dauka. Azten da gainazalean eta gutxinaka juten da ur zutabean bera, beko ura ere berotuz. Atmosferako beroa xurgatzen du ozeanoak mundu osoko klima erregulatu. Berotzeaz gain, azidifikatzen ere ari da ozeanoetako ura. Zer esan nahi duen eta zer eragin duen azaldu du. Atmosferan ditugun berotegi efektuko gas horiek, esan bezala ozeanoak zurgatzen ditu. Eta bertan badaude prozesu kimiko batzuk, eta orduan bertan dauden molekulekin erreakzionatzen dute gas horiek. Eta uraren azidotasuna igotzen da, da pH-a jaitsi egiten da. Horren eragin handiena dauka karbonatozko egiturak egiten dituzten animalientzat. Hau da, koralak, muskuluak behar dituzten uretan dauden molekula horiek, baina gas horiekin interakzionatzen dutenez, ez daude libre beraiek erabiltzeko beraien muskuluak sortzeko. Orduan, azidifikazio honek egiten dauena da beraien estruktura horiek geroz eta gehiago ahuldu, eta iritsiko da momentu bat non ezkaltasunak izango dituzte ja sortzeko. Horregatik izaten da askotan azidifikazioa hitz egiten denean koralak aipatzen dira, baina ez dira animali bakarrak eraginda ikusten direnak.
Ondorioei dagokienez, ikertzaileak esan du ekosistema eta espezie bakoitzaren arabera aldatu egiten dela irakurketa. Baina oro har beren ohiko bizilekuetatik mugitzen ari direla. Ekosistemak eta espezie bakoitza modu ezberdinean eragiten diola aldaketa guztionek. Esate baterako espezie bat adibidez Bizkaiko golkoa deno beste zonalde batean agian eragin horrek desberdin egingo dio, baina ikusi dana eta asko ikertu dana erantzun nagusetako bat da espezieak ari direla beraien ohiko tokietatik mugitzen. Orokorrean ari dira poloetarantz joeten, beraien temperatura gogoko hori mantendu ahal izateko eta batzuetan ere ikusi da ur sakonagoetara. Azkenan asko berotzen ari dira gainazaleko urak, batez ere tropiko aldeetan temperatura asko igotzen ari da. Orduan ikusten ari gara zonalde hontan, eta hasi dira ja iristen zonalde tropikalagoetako espezie batzuk. Eta urrotzagoetakoak ari dira gutxinaka desagertzen edo behintzat beraien maiztasuna gutxitzen. Hala ere, bakoitzak saiatzen da adibidez fondoan dauden espezie horiek eta ez dutenak gaitasun handi hori mugitzeko adibidez, saiatzen dira izan daiteke beraien ugaltze denboraldia aldatzen, saiatzen igual aurreratzen temperatura on horiek edukitzeko, edo migrazioak atzeratzen, bakoitzak azkenan saiatzen da pixkat adaptatzen inguruneko baldintza horietara, beraien bizizikloa ahalik eta hobekien egiteko. Eta aldaketa horiek hemen ikusten ari gara, baina eragin asko ze handiago izaten ari da Mediterranean, azkenean itsaso itxi bat da, mugatuta dago lurrarekin, batez ere iparraldean, espezie horiek iparralderuntze joten ari direla ikusten ari gara, eta Mediterranean aldaketa horiek askoz ere azkarragoak eta bortitzagoak izaten ari dira. Aurreratu bezala, bizi baldintza berri horiek atunengan izango dituzten ondorioak ikertzen aritu da Erauzkin. Parametro horien aurrean zer egingo luketen aurre ikusten. 6 espezieren jarraipena egin du. Azkenean egiten dugu lana habitat modeloekin. Hau zer da erramienta bat, elkartzen dituguna gure espezien presentziak edo badakigun nun egon diren, bertan zegoen temperaturarekin, salinidadearekin edo inguruneko baldintza horiekin. Horrekin saiatzen gara ikusten zeintzu diran beraientzako baldintza onenak edo gehien gustoko dituztenak. Eta gero, behin model hori eraikita dakagunean, jartzen dizkiogu etorkizunean aurreikusita dauden baldintza bortitzagoiek edo beroagoiek, eta ikusten dugu berez espeziak zer egingo luken espero duguna. Guk egin ditugu etorkizunera aurreikuspen batzuk komertzialki garrantzitsuenak diren 6 atun espezientzako, ala nola hegalaburra, hegaluzea, hegaloria, atun begi handia, lanposadel marraduna eta hegoaldeko atuna. Espezien leku aldaketa da joera orokorra. Ikusi duguna orokorrean, tendentzia orokorra da, poloetaruntz hasiko direla joaten. Espezie hauei, esan bezala nola, asko migratzen duten, bagian ez dakate beste espezie batzu dakaten muga hori ez. Orduan, saiatzen dira bilatzen beraien temperatura optimo hori, eta gutxinaka poloetara gorun topatuko ditugu. Orduan hori azkenean gure arrantzalentzako ere, eragin jaukiko du. Junbarko dira geroz eta urrutiago espezie hauek topatzen, edo agian ikusi da ere geroz eta lehenago ari direla iristen, ari dira beraien migrazioa pixat aurreratzen. Orduan, ikusiko dugu gutxinaka aldaketa hori. Beste bi joera ere nabarmendu ditu. Atun espezie horien tamaina txikiagotu egingo da, eta produktibitatean ere jaitsiera izango da. Bestalde, adibidez, temperatura egoera batek arrai juveniletan metabolismoa azkartu egiten du. Azkarrago hasiko dira, baina horrek esan nahi du tamaina maksimo txikiagoak izango dituzela. Hau da, helduak direnean orain topatu ditzakegu, baina tamaina txikiagoak izango dira. Hortik esaten dugu, tamaina txikiera izango dutela temperaturaren egoeraren ondorioz. Eta bestalde, tamaina txikiagoak izanik eta haien baldintza optimoetatik urrun egonik, espezie hauen produktibitatea gutxitzea espero dugu. Eta askotan bakarrik fijatzen gara gure interesekoa den espezie, baina ikusi behar dugu ere beraientzako elikagai diren beste espeziei, temperatura egoera honek edo aldaketa klimatiko honek nola eragiten dien. Agian haiek ere migratu egiten dute eta atunentzako kuragarri dauden espezie horiek gutxitzen dira. Orduan orokorrean ikusi dana ikerketa askotan da aldaketa klimatikoak ez bakarrik atunetan, baizik eta espezie gehienetan eta itsasoko katetrofikoan bera egingo duela produktibitatea. Joera horiek xeatutan ohartarazpen bat egin du.
Ni saiatzen naizena transmititzen da, ulertu behar dugu gure planetan dana dagoela elkarlotuta. Eta ez dagoela bakarrik espezie bat eragingo dion zer behintzat aldaketa klimatikoaz ari garenean. Orduan, ingurune baldintza hauen aldaketak espezie gehienei eragiten die, batzuei beste batzuei baino gehiago, batzuek erreztasun gehiago daukatelako adaptatzeko, baina hurrengo urteetan eragin horiek geroz eta gehiago igartzen hasiko garela, eta beraz, hasiko garela somatzen, gu ohituta gauden ikustera espezie horietan, adibidez atunetan, baina badaudela bestein beste, agian ez direla inoikoak guretzako, baina jasaten hasiko direla ere eragin horiek. Erretratu orokorra hori izanik, bada, babes neurriei buruzko eztabaida plazaratu duenik. Hartu behar ote diren, espezie horiek bakarka babestu behar ote diren, arrantza mugatu behar ote den, Rekurtso ezberdinak kudeatzeko planak garatu direnean, normalan espezie bakar bat jartzen zan fokoan, ez? Osa, batean orain kudeatu behar dugu atuna, atunan zentratzen ginen. Orain, geroz eta mugimendu gehiago dago, espezie ezberdinen elkarlotura kontuan hartzea, ez? Ekosisteman oinarritzea. Eta ere azken urteotan hasi dira aldaketa klimatikoak izango duen inpaktua hausnartzen eta kudeaketa plan horietan barnean sartzen hasten. Orduan, egia da, ikerketa askok erakutsi dutena dela, osasuntsu dauden populazioek aukera gehiago dutela aldaketa klimatiko honi aurre egiteko, resilienteagoa direla, gehiago ustiatuta dauden besteak baino. Beraz, nik ez dut esaten jokoan jarri behar danik arrantza, azkenean elikatu behar gara ere, baino egia da jarri behar dugula ikuspuntua, beste presio kanpoko honek nola eragingo duen neurriak hartzeko. Ez bakarrik arrantza zenbak entzun duen, baizik eta aldaketa klimatikoaren eraginaren ondorio nola geldituko dan populazioa neurri horiek hartzeko. Hora nik uste euki behar dugula ideia global bat, neurriak ahalik eta hobekien hartzeko eta arrantzaren eta gure espezien jasangarritasuna mantentzeko. Eta horretarako badugu zeregina norbanakok ere. Neurri handien eta sakonen parez bada ere, badugulako eragina ahalmena guk ere. Egia aldaketa klimatikoaren inguruan hitz egiten dugunean, mundu mailako zer denez, beti pentsatzen dugu neurri handiak hartu behar direla etorkizuna bermatuko dutenak, etorri behar dutela gobernutatikan, enpresa handiak, ez, eta askotan izaten dugu gure esku ez dagoela zerrez, ez? Baina azpimarratu nahiko nuke norbanakoak ere responsabilidade handia daukala, eta egunerokotasunean ekintza txiki asko egin daitezkela gure karbon aztarna gutxitzeko, azkenean danak batu ezkero aldaketa handia eragingo dute. Eta, azken finean, ohartu behar garela da, gure etxea zaindu behar dugula, bestela guretzat eta hurrengo belaunaldientzat etorkizun beltza utziko dugula. Kaixo Oli, baina gaurkoan beste norbait ere agurtu behar dut. Kaixo Gorka. Hau paneskak. Kaixo. Eta gaurkoan ze aholku ekarri diguzu? Gaur, mate izuen gomendioa da, gutxitzeko, kontsuma gutxitzeko, tokikoa, gertukoa eta garaikoa erostea. Mezu hori edo eslogan hori dezente entzuten dugu azken aldian, ez da? Bai, baina espero dut mezu asko bezala ez dela geldituko hor desfiguratuta edo berez daukan garrantzia galduta, esateaz baizik eta benetan hartuko dugula eta erabiliko dugula. Ados, lurreratu dezagun orduan, ideia hori. Zer da tokikoa, gertukoa eta garaikoa, Gorka? Gutxi gora bera zure etxeko leihotik begiratu eta ikusten dezun hortatik edo zure herritik gutxira mendialdean eta buelta bat ematen dezunean ikusten dituzun aukera horietatik tiratzea esango luke. Ados, adibide praktikoak emango dizkiogu entzuleari argi izan dezan edo, ondo iruditzen? Bale, adibidez nizarakit, deno daukagu gure auzoan herrian, bai? Oso txikiko ez baldin mazera behintzat, eta txiki askotan ere badaude, okinak.
bai? Eta gero juten gea edozein ogi industrial erostera, askotan diru gehiago gastatuz, iruditzeko, eta herrian dauzkagu bertako ogia egiten duten jendea, eta ogiarekin, gomendatuko nizueke, basarriko ogi handi hauek xerratuta erosi, izozgailuan gordeta izan, eta tostadora bat zuen bizitzan jartzea. Modu hortan, ogi ona eta egin berria bezala jango dezulako, eta gainera ez dezulako bat ere ogirik botako zabortarazten baten, da neosten dugu ogi barra bat, azkenean koiskorra eta erbi bukatzen du gure organiko edukoentzietan, ezta? Egia da, bai. Eta nik sarri aprobetxatzen dut ere herriko okinari irina erosteko ere adibidez? Hori da. Bertan ikuizak ez du irina, eta gainera irin ekologikoa, irinarekin kontuz, ona ez den irin asko daukagu, eta azaleko arazo eta horren atzean ere askotan egokia ez den irina topatzen da, eta beraz, lehenengoa adibidez okina bilatzea. Badukat beste bat. Bota. Adibidez, herri askotan daude esnea saltzeko, baserriko esnea zuzenean erosteko makinak. Eta kasu hortan gainera juten zea botila batekin, ez duzu tetrabrik hondakinik sortzen, eta bat zure dirua, ez da askoz garestiagoa. Bat 30 balio baldin badizu, edo bat 40 makina hauetan zenbat gutxiago da edozein supermerkatutan erosi dezakezun marka txarreko esne hori, ez? Eta esne hau hor daukazu, zure inguruko baserritar batena da, zure dirua doa joan behar duen lekura, baina zabor gutxiago sortzen dezu, CO2 isurketak ere ekite dituzu, ordan kontsumoa gutxitu, nola gutxetzen da, modu hortan gutxitzen da. Ados, aholkua beraz, produktuak tokiko ekoizlei erostea, gertuko saltokietan eta azoketan, eta produktu horiek tokikoak izateaz gain, garaikoak izatea ere garrantzitsua da, ezta? Bai, eta hori bermatuta daukagoen justu azoketan. Deno dauzkagu inguruan herriak betidaniko, betiko azokak, Gernikan, Tolosan, Ordizin, baina Zumarragan, nik hemen esate ditut Gipuzkoakoak, eta ziur nago, merkatuak daudela herri handiago guztietan, ezta? Eta hor, baserritarrak daukana da egun baratzan dagoena, eta beraz, horrekin bermatzen dugu garaikoa jatea, ezta? Eta bai, bueltatu behar degulako gaur egungo modernitatetik, edo gaur egungo espiritutik, ez dauzkagu zertan abarkak jantzi naiz badegu, baina bai bueltatu behar degula lehen gora, baldin eta buelta eman nahi badiogu egoera honi, eta lehen gora bueltatzean eragin oso positiboa eukiko duna da, dagoena eta garaikoa jatea. Primeran, Gorka, aholku guztiak jasota, eskerrik asko. Mi esker zuen, eskak oso gustora etortzen naiz. Urrengoan Gorka orduan etorri berriro eta eman gonbendio edo aholkutxo berri bat. Bai, ja buruan daukat, buruan daukat. Kaixo berriz, Oli. Kaixo berriz, Nagore, zer berri on dakarzu gaurkoan? Gaurkoan datu formatuan ekarri dut berri ona. Ados, eta zein datu da hori? Datua baino datuak, 103,5 eta 112. 103,5 eta 112 ondo da, baina zer berri ezkutatzen da bi datu horien atzean? Birziklapena dago datu horien atzean, EkoMBS erakundeak bildutako datuen arabera, 2023an 1.683.830 tona plastiko ontzi birziklatu ziren Espainian, eta horren bestez, Hego Euskal Herrian, 2022an baino 103,5 gehiago, eta duela 5 urte baino 112 gehiago. Ara, iaz orduan, 2022an baino 103,5 plastiko ontzi gehiago birziklatu ziren, eta duela 5 urte baino 112 plastiko ontzi gehiago birziklatu ziren. Hori da. Tira, izugarrizkoa ez da jauzia, baina bada zerbait, ez? Bada zerbait, bai. Iritsi da agurtzeko garaia. Bai, beti bezala, baina lehenengo edukien laburpena, ezta? Bota.
Europako hiriburu berdez, aritu gara hiztegian, ozeanoaren berotzeak itsas ekosistemetan duen eragina hitz egin dugu erreportajean, eta aholkuen atalean tokian tokiko eta garaian garaiko produktuei buruz hitz egin digu Gorka Egiak. Primeran eta orain kantuaren txanda. Hori ere beti bezala, zer kanturena gaurkoan? Gaurkoan Nera taldearen itsasoari begira kantuarena. Ederra, goazen ba itsasora. 15 egun barru elkartuko gara berriz hemen berriaren klima eta natura krisiari buruzko Kinka podcastean. Kinka, haizeak adina jakiteko. Eta gogoratu, 15 hitzordua egin ahal izateko berria lagunak beharrezkoak ditugula. Beraz, gustura entzuten bagaituzue, arpidetu buletinera eta egin berria laguna. Eskerrik asko Oli eta eskerrik asko uinez bestaldean zaudeten guztioi ere. Eskerrik asko zuri, Nagore. Oroitzapenez guztia ohartu altzara noizbait denborarik ez dugula euritantekin loratu naiz uda berri kolore berrauen artean milakate itxi ditu itxasoari begira pasako ditu milaka eta olatu bakoitzarekin dantza galduan doa itxasoari begira besarkatuko zaitut hau dena maitzean beraren bizigrina zorionez betetako larun bat gauak datoz brindis bat zuri begira herriko plazetan barrena galduta udako gau luzetako itxasoari begira pasako ditu milaka eta olatu bakoitzarekin dantza galduan doa itxasoari begira besarkatuko zaitut hau dena maitzean pentsamendu hon guztien gainetik egangoaz izarren artean eta gaur zuzara zure bidea idazten duen bakarra zuzara pentsamendu hon guztien gainetik egangoaz izarren artean eta gaur zuzara zure bidea idazten duen bakarra itxasoari begira pasako ditu milaka eta olatu bakoitzarekin dantza galduan doa itxasoari begira besarkatuko zaitut hau dena maitzean itxasoari begira pasako ditut milaka